pasar. Bere herentzia da gure naia. Betetzea patrikak, hori da gure intentzio bakarra. Galdu dugun laguna, poltsikoak zituen beteta. Bereko jazurra, dena biraka bere ingurua. Dena susmagarria, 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 susmagarria. Apunta dituzte esandakoak? Dena libretan du. Nondik hasiko gara? Nola zuen izen hildakoak. Koldo Agirre Gomez korteran dio. Herentzia bat jaso berria zuen. Aberaz berri horietako bat orduan? Interesgarria. Dena susmagarria, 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 susmagarria. Dena susmagarria, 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 susmagarria. Iker dezagun. Dena susmagarria. Koldo Agirre Gomez korteran dio. Beraz, 30 urte eta langabezian, Badirudi hilketa bat gertatu dela. Badirudi tipoak izugarrizko herentzia jaso zuela. Oraindik ez da iritsi autopsiaren berririk. Nola hil den tipo hau ez dugu bai ideiarik. Ikerketa zaila dugu, has gaitezen galdezka. Zuengana hurbiltzen bana ez zaitezte hortaz kezka. Zuen artean badago, ta dirua maite badu. Ez zarete eskapatuko, ez zaitezte izkutatu. nortzara zer dakizu Koldoren inguruan. Ainoa da nire izena eta ez naiz erruduna. Zora joan ginen atzo tximu bat erostera. Galdetu txintxo eta mintxoria nahi arrebak dira. Zerbait alduzu ez zuek guk jakin beharrekoa. Sagardotegira faltzera, gonbidatu gintuela. Batek daki, Non topatuko dugun argia. batek daki, Zeine kontatzen duen egia. batek daki. Esaiko zuen ordemengo ziltzailea. Aitortuko aldugu hemen bertan. Errai dezagun oraintxe galdetegiarekin. Galdiozu eskalaguna bazuen atera dadila horti. Atera hortik. Maitan edan nire izena, hau da hau ez beharra. Beba! Arte galerian kuadro bat erostera zijoan. Zu alzeunden berarekin egun triste luze hartan. Horrela esan daiteke, jarrai dezagun kantan. Ta zure ondoan dagoen, tipo hau norrote da. Iñaki da lagun bat, Hori, laguna. Zergatik ez du orain arte zer esan. Benaren penaz ezin dut hitz bat bera ere bota. Ez dakit nik egia esaten ari ote zaren. Zindagizu detektibe, inago atxekabe. batek daki, Non topatuko dugun argia. batek daki, Zeine kontatzen duen egia. batek daki. Esaiko zuen ordemengo ziltzailea. Aitortuko aldugu hemen bertan. Gertutzen bat zaude
Sagardotegian, Zoan! Edo arte galerian. Leku ditugu bas gaitezen ikerketan. Duzu aurretik ulartean bihatzen. Dana zaila daba, has gaitezen sakontzen. Ez sartu gure lanean. Ez da pentsatu ere. Sagardotegian, edota zoan, arte galerian. Non hildute bat, Batek daki, non topatuko dugun argia. batek daki, Zeinek kontatzen duen egia. batek daki. Esa ikuzuen ordenbeko ziltzailea. Aitortuko dugu, aitortuko dugu, aitortuko dugu. Hemen berda. Aizu, baina, zertan zabitza? Esalduzu esan ba, ongi aztertzeko? Bai neska, baina familiak aipatutako lekuetan. Aski da, has gaitezen. Baina handik hasiko gara. Puf, ez dakit. Zergatik ez diogu individu hauei galdetzen? Ideia bikaina. Arratsaldeon guztioi, orain, zuen parte hartzeko ordua iritsi da. Ikusi bezakezuenez, uratzekaldean 3 egitura bitugu. Buenas tardes, ha llegado la hora de que participéis. Como podéis ver, a nuestras espaldas tenemos 3 estructuras. Egitura bakoitzean txalometro bat agertuko da. Ikusten ari zareten historiarekin erlazo zuzena duena. Como podéis ver, en nuestras espaldas tenemos 3 estructuras, que en ellas aparecerán un aplausómetro, que tiene relación directa con las historias que estáis escuchando. 3 gertakizun emango dizkizugu aukeran, eta zuek, zuen txaloen bitartez, txalometroa mugiaraziko duzue. Zenbat eta indar gehiagorekin txalo egin, gehiago mugituko da. Os daremos 3 posibles tramos a elegir, y vosotros, a través de vuestros aplausos, moveréis el aplausómetro. Cuanto más fuerte aplaudáis, más se moverá. Entzun nahi duzuen historia aukeratu duzuenean, dagokion egiturari txalotu beharko duzue. Nauruarekin errepasatuko ditugu egitura. Cuando hayáis decidido qué historia queréis escuchar, deberéis aplaudir a la estructura que pertenece y que tiene relación directa con esa historia. Ahora repasaremos con Aro a las estructuras. Arte galerian gertatutakoa entzun nahi duenak lehenengo egiturari txalotu beharko dio. Sagardotegian gertatutakoa entzun nahi duenak 2. egiturari. Eta azkenik, zoan gertatutakoa entzun nahi duena 3. egiturari. Quien quiera escuchar lo sucedido en la sidrería tendrá que aplaudir a la 2. estructura. Quien quiera escuchar lo sucedido en la galería de arte a la 1. estructura. Y por último, quien quiera escuchar lo sucedido en el zoo tendrá que aplaudir a la 3. estructura. ¿Lo habéis entendido? Vale, pues, zein da entzun nahi duzuen lehenengo historia? Nork nahi du entzun arte galerian gertatutakoa? ¿Quién quiere escuchar lo sucedido en la galería de arte? Eta sagardotegian gertatutako entzun nahi duenak, y quien quiera escuchar lo ocurrido en la sidrería, ¡venga esos aplausos! Eta azkenik, zoan gertatutakoa entzun nahi duena, txalotu. Quien quiera escuchar lo sucedido en el zoo, ¡que aplauda! ¡Más fuerte! Primeran, ea zer dioen txalometroak, badirudi gehiengoak zoan gertatu zena ikusi nahi duela. Beraz, nork kontatuko diguan gertatutakoa? Astelena zen, eta zora bidan gindoa zen. Sarreran, eskale batekin topo egin genuen. Gogoan dut eskalea, bai. Hau ezinezkoa da, ezin dugu horrela jarraitu. Gaur egungo jendeak ez du inongo edukaziorik. Denankaz gora uzten dute. Hau nazka. Eta gainera egun osoa tximunazka harrioen kaka garbitzen. Ez lago besteran atseginagorik? Garbitu txumen kaiola. Ah!
Alde mendik, ez daukagu sentimorik. Gaixoa, emaiozu zerbait? Emaiozu zerbait, diru pixko bat zainozu nahi eta. Zeren bila zabiltzate, hemen ez duzu edo suntesgarririk aurkituko. Salmenta puntua bilatzen ari gara. Ba, segi zuzen eta ondoren eskunietara hor aurkituko duzue. Egunon. Hemen duzue gidaria, berarekin zaitezkete salmenta puntura. Primera, mila esker. Goizeko bileran, entzun alduzu Andonik esandakoa? Beste erosle madarikatu horietako bat berriz ere. Hilabete honetan 3. Jasan ezina da. Bai, gainera, gure tximutxoak enaman nahi dituzte. Zenolako astakeriak egiten dituzten haiekin. Andoni burutik kendu behar diogo ideia hori. Bai zera, ez digu kasurik egingo. Beti bezala. Saiakera bat gehiago egingo bagenu, zergatik ez? Ez dut uste. Didun hauei aurre egin beharko genieke. Bai, horretan ados nago. Tximuek bere giroan egon barko lukete. Nirekin. Eta maitatuak sentitu. Guk maite ditugu bezala. Alaxe da, tximuek ere beren eskubideak dituzte. Eta inork ez ditu respetatzen. Ni izan ezik. Gaur, txandaldaketa iristen denean, bere bulegora joango gara. Eta erosle madarikatu buruz, pentsatu duen guztia aurpegiratuko diogu. Konforme. Tigrena beraz txatxukeri galante, ezta? Tigre bat, diruak erotzen zaitu. Bai, tigre bat da, onena. Tigreak arrizko etxeak dira etxan izateko, bai. Esan dizuen bezala, hobezenukete tximu bat erosiko bat zenute. Perremerako prezioak ditugu. Ikusi nahi behituzue, hartuitik eta guazen barora. Egunon. Sarrerak nahi ditugu tximuak ikusteko. Bat aukeratu eta etxera eramateko asmoz nabil. Zer, tximu bat eraman, hori ez da posible. Izurdak ikusi nahi, askoz ere entretenigarriak dira. Eta gainera, begira, ikuskizuna astear dago. Ez ba, tximuak ikusi eta bereiekin jolastu nahi dugu. Baina dena kakaztuta dago. Janari gehiagirik ez eman txitari agresibo jartzen baita. Eta kinkoni lazan gurtzen zaizkio. Abuk ordea jolasa du gustoko.
the streets for money. You don't care if it's wrong or if it is right. Roxanne, you don't have to wear that dress tonight. Roxanne, you don't have to sell your body to the night. His eyes upon your face, his hand upon your hand, his lips caress your skin. It's more than I can stand. Se me fue el corazón. Ya no tengo ganas de vivir, porque no te puedo convencer que no te vendas, Roxanne. Baina, zertan ari zarete? Bueltatu iezazue nire pilota! Bestela, zuenak egin du! Bai adar joleak tximobek txintxo. Bai, oso interesgarriak eta farregarriak. Hiru tximu horiek eramango ditut. Nazkagarriak, urrengoan pilota beste bat lapurtu. Nola? Tximuak ez daude salgai. Beno. Hitz egin dezagun prezioaz. Barkatu, entzuna duzu esandakoa. Nahi duzuen egin, tximuak ez dira mendik aterako. Nahi duzun diru kopura emateko prest dago. Primeran, zer moduz? 500 euro bakoitzeko? 500, 600 emango dizkizugu. Konforme. Wala, zenbat diru gainean. Beraz, kitxo, diru honen truke, 3 horiek eramateko aukera izango duzue. Bikain. Lasa itxita, lasa jabu. Ez da zer gertatzen, ez beldurtu. Nirekin zaudete. Pentsatzen ere gara. Badakite beste zeo zer egiten? Jar dezagun musika. Ea zerbait egiten duten? Beldurtuta daude, ez dut uste gaitza. Bai, musika. Aukeratu ditugun 3 tximuak dantzan ikus nahi ditugu. Baina, animaliak dira. Ta ez dut nire tximutxo gaixoek mini gartzenik nahi. Mesedez oian, kexarik ez eta saldakoa bete. Bezerak agintzen du. Mendik ez duzuet deus eramango, tximuak nireak dira, eta ez beste inorrenak. Ez dugu astirik. Oian, gauzak nahastu gabe. Badakizu dira behar dugula zamantendu alizateko. Hau ez da bidezkoa.
Bai, dantza polita. Dantzatu duten artean bat baino ez dugu eramango. Baina, ez altzen dituzten hirurak eraman behar. Hori da, ez altzen dituzten hirurak eraman behar? Bai, egia da, asko zea da, hiru edukitzea horrelakarrekin jolastu dezakete. Batekin aski dugu. Ez dugu egun osoa hiru tximuen zikinkeria garbitzen egon nahi. Beraz, belarria tolestua duen eramango dugu. Mendik ez duzuet deus eramango. Babu, alakoak. Aski da, mesedez. Animalien babeserako fundaziora dituko dugu, kusiko duzue. Oian, aldatu txipa. Beharrezkoa dugu dirua zoan mantenduari izateko. Ez kezkatu beragatik. Dena dela, bat bakarik eramatea, garrabezi bat troko zaizue. Arazorik ez. 200 gehiago ordainduko dizkizu tximoaren gatik. Ale, aldegin nahi dute mendiketa. Ongi da. Oian, tximuak mesedez. Aizu, ekartzezu abu ona. Baizera, zugotat zaude. Nik egin behar. Ez! Zazurama mesedez! Madarikatuak! Tximu ziztrin hauetaz nazkatuta nago dagoeneko. Aizu, eramatzazu abuzurekin. Nik ez dut ezer jakin nahi. Ikusiko duzue bai, hau garesti ordainduko duzue. Zago eskubiderik! Mila esker. Aizu, plazer batzuekin negozioak egitea. Oroita bori janarik altzeona emateaz. Ega luzea asko gustatzen zaio. Geladakoak, bananak ditu gustoko. Hu ez da horrela geldituko. Bananak bai, kontuan izango du. Nik esanen diot. Disfrutatu itzazue! Alduzuen bitartean. Beno, gupa goaz. Gure txanda bukatu da. Bihar arte. Agur. Haugun arte zina da. Zindugu horrela jarraitu. Dirudun nazkagarriak, bereko jalakoak. Nazkatuta nago, uste dut nahikoa dela. Hemendik aurrera, koldo madarikatua. Ez da gehiago bizitan etorriko. Eta nola seieztuko duzu? Zerbait pentsatu beharko dugu. Lakoetan beldurra ematen didazu. Ez kezkatu, ni arduratuko naiz. Aizu, nik ere lagundu nahi dizut. Ezin izango diozu inorri deus esan. Zindagizut. Primeran, beraz, lanera. Duan, bion artean egingo dugu? Bai, biok elkarrekin. Baina nola? Zuk lagunduko diazu, eta nik lan zikin egingo dut. Baina ni ere osona naiz eskulanetan. Nire laban sorta erabilitzakegu. Atzetik joan gaitezke eta labanazaz! Bizkarrean sartu. Primeran, argi dago, ezta? Bai, noski. Hau pista ona, plan sekretu bat, hau bai interesgarria. Agian honek ez du zerikusirik izango, ez da? Nik honi susmo txarartzen diot, ez dakit. Niretzat hau dira rodunak. Pista bilatzen jarraitu beharko genuke. Ea, zuek uste duzue tximuak eros izanak susmopean jartzen bituela. Batek daki, gaur egun edo ezin gauza egin dezake jendeak. Horretan arrazi duzu, apuntatuko dut. Langile ekologistak. Bueno, hobe genuke honekin gehiago sakontzea. Bai, lasaioa pentsatuko dugu. Hainbat pista lortu bitugu, ez dakit, hau hemen den, edo bestaldenetan.
Uste dut, hemen jarrizuna ez dela horrela. Bai, Naroak arrazoia du. Argi duguna zera da. Bagiru bitartean, diru kontuak dela. Koldok erentzia jaso du, eta ez du banatu, sinistezina. Uste dut, enbiaz daudela. Ez da, ala? Koldo buru altxatuko balu. Taparekin talka egingo luke. Dirutza nirea da xosaz betea patrikak. Egia! Hilerriko aberatzen eizanen naiz hilobian. Jakina! Hau da, hau, amorrua, ametxetako nire plana. Otxe etxeta ondasunak ezin nirekin eraman. Kargarria, zuzinen nazkagarria, gaixoa. Etorkizun alkarrekin diru gabe zinekin. Hau pena. Tere, sazbeteta, zaudete nire ingurukoak. Zukegi harri gabe du diru guzti horren jabe. Badakigu diruagakoa dela, baina oraindik ez dugu batere argi. Pista falta zaizkigu oraindik. Ez dakit lortuko dugun. Jende asko dago susmopean. Oraingo historia entzun beharko genuke. Bai, ea zerbait argitzen dugun. Oraingo honetan zein erabakiko dute? Batek daki. Publiko agurgarria. Gogoan alduzue aurrekoan egindakoa. Egituren bitartez aukeratzearena. Querido público, ¿os acordáis de lo que hemos hecho anteriormente? Lo de elegir mediante las estructuras. Lehen zoko historia entzun dugu. Oraingoan beste bi historia ditugu hautagai. Dagokionez egiturak errepasatuko ditugu. Antes hemos escuchado la historia de Zo. Esta vez tenemos otras dos historias a elegir. Repasaremos sus estructuras. Sagardotegian gertatutakoa entzun nahi duenak lehen egiturari txalo egin barko dio. El que quiera escuchar lo sucedido en la sidrería tendrá que aplaudir a la primera estructura. Eta arte galerian gertatutakoa entzun nahi duenak lehenengo egiturari txalotu beharko du. Galería de arte quien quiera escuchar lo ocurrido en la galería de arte tendrá que aplaudir a la primera estructura. Beraz, nork nahi du entzun arte galerian gertatutakoa? Hau patxaloiek! ¡Fuertago! ¡Más fuerte!
Eta sagardotegian gertatutako antzun nahi duenak, y quien quiera escuchar lo ocurrido en la sidrería, denos esos aplausos. Txalometroak dioenez, gehiengoak arte galerian gertatutakoa ikusi nahi du. Beraz, nork kontatuko diguan gertatutakoa? Arratsaldeko 6 ziren. Zerua goibel zegoen eta arte galeriara jatea erabaki genuen. Gidari txotxolo batekin topo egin genuen. Ez alduzu esarrerarik oraindu behar? Bai, barkatu, ahaztu egin zaigu. Seguro, edo musera bizita doainik egiten saiatu zarete? Ez, gu... Beraz, bizarrera? Bai, mesedez. 40 euro. Ongi da, nik ordainduko dut. Garesti xamara aterako zegu gero plana. Gure onerako izan dadila. Azkenean, bakarrik... Bai, eskerrak, irrikitan nengoen. Jakina egun osoak oldon madarikatu horrekin pasatzen batuzu?
Barkatu baina, niretzat ez erraza. Badakizu zer den koldorekin egun osoa ematea? Beno, egia esan... Egia esan zer, zuk duzun diru guztia koldorena dela? Ea, ez gara hori eztabaidan hasiko, ezta? Arrazoi duzu. Gainera, hemendik gutxira, koldo zaraza izanen. Zer? Lastana, plana kontatu nizunean, ez altzen idan entzun. Noiz. Aurreko gauean, zure osasuna maitearen partida ikusten ari zinenen. Maitia, badakizu, partiu bat ikusten ari naizenean, ez dela beste zerrik kasurik egiten. Kontatuko aldiazu berriz. Gogoratzen duzu koldori buruz aipatu nizunura ez da? Bai. Ba gaur, ona etorri behar du bere kuadro bilduma madarikatua hasteko. Eta hau, leku aproposa izan liteke, gure plana aurrera eramateko. Badakit zergatik nengon zurekin. Dena dela guretzako tertetxo bat izango dugu horretik ez da. Beraz, hauek dira rodunak? Gainetik endu nahi zuten elkarrekin egon alizateko. Nik ez dut garbi ikusten. Zuk ez duzu inoiz garbi ikusten. Zergatik diozu olaia. Ez dakit, pista gehiago behar ditut oraindik. Orain arte dugunarekin ez dut aski. Konplotitxura badu, baina... Baina zer? Susmo honik ematen ez diaten, pertsona gehiago daude furen alian. Arrazi duzu, ez gaitezen aurreratu eta bila bezagun pista gehiago. Egunon, ongi etorriak Basauriko arte galeriara. Ni Andoni naiz, zuen zerbitzura. Dauzkagun bi zirkuiten artean aukeratu beharko duzue. Kuadron ibilbidea edo eskulturen ibilbidea. Aizu, eo. Zer? Jarraitzeko. Egia, bai, esan dizuen bezala, bi zirkuiten artean aukeratu beharko duzue. Kuadrona edo eskulturena. Zein aukeratuko duzue? Nik argi dut. Segidaria tokatu zaigun. Zein aukeratuko dugu? Kuadrena nahiago dut. Jarraina zazu orduan. Ara, gira ze kuadro ederra. Hemen duzue, estizo zaiaren invokatim kuadroa. Kuadroa hau... Begira, hor datoz! Zer? Aurreratu egin zaizkigu, orain ez dugu guretzako demorarik izango. Beti horrela ibili beharra, ez zait bat ere gustatzen. Nire ere ez, trabak eta oztopoak non nahi. Baitane, iritsi dira, hemen daude dagoeneko. Ni arduratuko naiz, zu ezkutatu zaitez, gero egonen gara. Zorte hon. Baina, zertan ari zarete hemen? Aurreratu egin zarete? Bai, sentitzen dut, baina zertan ari zara hemen? Zin dizut kontatu. Batek daki zertan zabiltzan. Esango aldidazu. Barkatu baina ezin dizut esan. Zure lagun nobenariz kontatzeko moduko alda? Mesedez, ez da hori, ez daitaz nirekin aserretu. Beno, orain zer egin behar dugu. Joan gaitezen mutilak agurtzera. Oraindik ez dago denago. Abukatzerakoan dena kontatu beharko idazu. Bai, lasai. Ziur. Egunon. Maitane, ez altzen nuen bilerarik. Bai, baina pentsatzen nuena, baino lehenago bukatu dut. Erosia dituzu sarrerak? Bai, zure erosi dut. 20 euro. Primera, mila esker. Eta zuk erosi alduzu. Bai, lehen erosi dut. Orduan denok dugu sarrera, ezta? Gu bai. Ze arte galeria mota da hau? 20 euro sartzeko, ala jaina. Hau da eko prezioa. Izan ere ez gaude kadreitan, antxanpon baten truke sartzen dira. Espero dezagun gauza uderrak aurkitze hemen, nire bilduma sinei dut eta. Gure bilduma. Beno bai, gure bilduma. Euskal Herriko kuadro eta eskultura politanak hementxe daude. Begira, Amaia Feligerera segindakoa. Ara? Bai, polita. Esaten nuen ba, oso gauza politak daude hemen. Zer moduz hau erosiko bagenu? Egia esan oso polita da. Eta etxean dugun sofaren kolorerekin bat dator. Erosterik baldago. Orain lortu duzun dirutzarekin. Hau aguantatu beharra. Beti berdin. Ez nire alduzu soilik artea mirestu. Baina erosiko bagenu, egunero mirestuko genuke. Egia esan alde batetik arrazia duzu. Eta nagusia dituko bagenu? Ideia bikaina. Nagusia entzun dut? Kuadro hau erosi nahi genuen. Ez dago salgai. Barkatu? Dagoneko salduta dagoela. Uste dut dena diruarekin negozatu daitekela. Ez dago salgai, baina horrelako kuadroak gustoko badituzu, hemendik ordu erdira, enkante izango dugu. Ordu erdi batean? Bai, 6 erditan. Enkantea, non ba. Gezi berdea jarraitu, eta enkante gararekin topo egingo duzue. Denborazun gabiltza koldo. Kafetxoik nahi? Bai? Gainera kafetegi honetako kafeak ospe handia du. Beno,
Zuek joan zaitezte, nik erakusketa ikusten bukatu nahi dut. Zora zaude bihotza. Bai, noski, gero arte. Maitia, atera zaitez. Entzun alduzu esandakoa? Bai, zerbait pentsatu beharko dugu. Badakit, geziak lekuz aldatuko ditugu. Material glara bidera itzakegu. Eta han... Primerako kafea hemengoa. Bai, oso gozoa zegoen. Ez hainbesterako izan. Euskal Herriko leku garrantzitsuenetako batean gaude. Dena da kaitatezkoa hemen. Ikusalduzu zer duden? Enkantea! Zuek aurreatu zaitezte, ni komunera noa. Txintxo mintxo, guazen. Kartera kafetegian aztu dut, kakazarra. Hau burua zurea. Bilatzen lagunduko izut, orain txegoaz. Ongi da. Egina ez da? Hori da, egina ez da? Lortu dugula uste dut. Bai, ideia bikaina geziena. Azkenean paretik kendu dugu. Orain, betirako elkarrekin egongo gara. Bizitzak ez dauka inongo zentzurik, ez badunik jasotzen zure berori, nire mundua eroriko zait gainera, ez bazaitut nire ondoa. Batera egongo garela badakit, jarritako arresi guztien gainetik, koldo izan baita, gure oztopo nagusia, gure sugarraren ura. Gaur maitasunak ez du oztoporik, amodia badago zuen bihotzetan, borroka dezagun elkarrekin, bizitza jarritako muga guztien aurka. Etorkizuna beratxa elkarrekin, oztopoak gainditu ditut zurekin. Orain koldo ez da, izango arazo bera. Beraz, muga guztien aurka. Gaur maitasunak ez du oztoporik, amodia badago zuen bihotzetan, borroka dezagun elkarrekin, bizitza jarritako muga guztien aurka. Etorkizuna beratxa elkarrekin. Batera egongo zarete badakit, ez dago oztoporik, ez dago oztoporik. Gauzak nahasten ari zaizkigu. Baina,
Non dago nire kuadernoa? Galdu alduzu. Batek dakiz zer egin duen berarekin. Apuntatutako pistak beti hanka sartzen zabiltzan aroa. Zer bete esan dezaket? Bota? Koldoen omenez bera besti gogokoena prestatu dugu eta bestuneko genuke. Bizitza honek baditu momentu gozo eta gazi ugari. Dirua ez da arazoen aholkulari. Ta bizkarra ematen dizunean ukile zaiozu ipurdia. Irribarretxu aurrera zure jarrerarik onena. Bideokerra hartu baduzu, lagunak ta familia zaindu. Irten bidea, ondasun ugari izatea, asetzeko da bideokerra, abestionen mezua jarrai bidea. Arazo bat jaurre egitea, laguntza eskatu eta ore ustea. Eutxior, fideltasuna, bideko harrien aurkako armarria. Dirua ez da garrantzitsuena, Maitasuna zure lagunik onena. Lagunak ondoan izatea, hori bainera txorona. Fideltasuna, bideko harrien aurkako armarria. Fideltasuna, harri guztien aurka. Lagunak familia horiek dira zutabea. Eta nago zure etorkizuna, Zaindu bera zure oinarria. Norberak erabaki, norberak erantzun. ondokoak baztertu, ondokoak zaindu. Zeina zure aukera, zure eskuetan dago. Ez zaitez zurra izan, ez zaitez itxututa. Inor zurekin Ondoan ez bada, zoriontasuna ondoan behar da. Ingurukoa kontuan izan beti. Takin eutxior, fideltasuna, bideko harrien aurkako armarria. Abesti polita, eta mezu interesgarria. Diruak ez du bena erosten. Bai, animotu nago. Nondik gauden? Pisten inguruan ari ginen. Bai, aztertu gabe dugun egora ikertu beharko genuke. Ziur gazak argituko zaizkigula. Ziur, kontazazue sagardotean gertatutakoa?
Ostirala zen, sagardotegian ginen, giro bikaina eta Karmenekin topo egin genuen. Genio biziko emakumea. Izan nun, ez dizko, ametrat. Kaixo? Kaixo bai, ongi etorriak Kuper sagardotegira. Zer nahi duzu, Mai bat erreserbatuta nuen Koldoren izenean. Aurrera sartu sagardotegira, eser zaitezen maietan. Eska ezazue menu honetatik, gura duzuen platera. Proba ezazue gure entsalada gozoa, okelak ere fama itzela dauka. Ez geratu gozez, eska ezazue afaria. Zein da zuen aukera aurrera. Aurrera. Zein da zuen aukera aurrera. Zein da zuen aukera. Harrera polita, gozez amorratuta, etorri gara. Karta honetako eskaintzak, plater gozoz beteta, inda beratxa. Nondik hasi ez dakit, ez dago ezer txarrik, zer nahi duzue. Denanek ordainduko dut, ez edeztetaz kezka eskezazue. Okelak ere fama itzela dauka. Ez geratu gozez, eska ezazue afaria. Zein da zuen aukera aurrera. Aurrera. Zein da zuen aukera aurrera. Zein da zuen aukera. Bakaiadun tortillarekin hasi, sagardoa dastatuta. Txuleto jandiena eskatuta, postreakin asetuta. Proba ezazue gure entsalada gozoa, okelak ere fama itzela dauka. Ez geratu gozez, eska ezazue afaria. Zein da zuen aukera aurrera. Aurrera. Zein da zuen aukera aurrera. Zein da zuen aukera aurrera. Zein da zuen aukera Zein da zuen aukera aurrera. Sagardotegi batean gaude, eta oraindik ez dugu sagardorik dastatu. Egin dezagun txotx. Nik ez du sagardorik edango. Binga, nirekin? Egia da, egarriak jota nago. Txotx, mintxo, zu ez asatu sagardatzera? Ez, txintxo kartuko doi lasai. Zerbitzariaren zain geratuko naiz. Kupenetatik edango dut. Banik beste honetatik, denetatik dastatu nahi dut eta. Bai, sagardo goxoa. Abeline, etorri, gombidatu zagun tipau tragotxo batera. Itxoin ezin ditu zapatan gilotu. Aizu mutilkatxarro, hartu gurekin tragotxo bat. Nirekin ari zarete? Bai, noski, baldago zu ezain tipo guapo eta jatorragorik hemen? Ez dakit eskerrik asko, baina orain ezin dut. Zertan zabiltza pitxon? Hori, gu bezalako emakume puskikin ez zara egonera topatuko, ez da? Ez dut astirik orain. Baina emakume, zene montre?
Aizu, tiponek hemendik asko irabazten du! Ala, altza zaitez hortik. Zera, ez zaizkit emakumea gustatzen, hori. Jesus Maria eta Jose, tipo guapo batek ligatu eta... Egon. Sagardotegian, mintxo bakarrik geratu benean, bi emakume hurbildu zaizkio. Eta oso urduri jarri da. Zergatik ote da? Maitane, zatoz? Ez Iñaki, orain ez. Koldo, oraindik kuadro hori osteko asmoz. Nola zuen izena margolariak? Nerea Roldan. Nerea Roldanen kuadroak? Ikaragarri gustatzen zaizkit margolari horren kuadroak. Ba, nik Amaia Peligrasen kuadroak nahiago ditut. Garaikidea da? Bai zera, Augusto txarra mesedez. Maiderelia kuadro errealistagoak egiten ditu. Hori bai dotoreak. Bai, baina Nerearen kuadroak garestiagoak dira. Eta zerbait soberan badago, dirua da. Ara bestea, beti bezala dirua xagutzen. Egin dezagun txotx. Ez altzen nion mintxore eraman behar? Batira. Ala, segi maira biok. Ta isilik. Bai, dirua, etxea, kotxea eta kontu korrontea. Dena Koldoarentzat eta guztia lehenago jaio delako. Zer esan duzu? Ez du deus esan, ez errez. Trago bat eta mozkor. Segi maira. Bi kontu karritzen haute. Batetik zuren aipatutakoa. Urduriegi ikusi dut bakarrik gelditu denean. Bestetik, txintxoren jokara aztertuz, erentzia dela eta oso gelosko zegura zirudien. Interesgarria. Kaixo. Zer gertatzen ari da? Deus ez, benetan. Plater hauek nork eskatu ditu? Bai, hau Koldo errentzako da. Hau Maitanerentzako eta hau Ainoarentzako, eskerrik asko. Tori, adostutako egin alduzu? Ez dut astirik izan, bimozkor hurbildu zaizkit eta gero zerbitzari etorri da. Lehen ekin beharko diogu planeri. Bigarren platerrak ekarri ditu. Gozez nago. Aizu, begira zer biadri aten gaur WhatsAppez. Orain, despistatu ditabe, aprobetxa ezagun. Kontua mesedez! Zure kontu baka. Oraintxe. Hau kopeta zurea gonbiatuko ninduzula esan didazu. Noiz esan dizunik hori. Lehen trago hartu dugunean? Mozkortuta ere ez dizun alakorik esanen. Hemen txeduzue. Pasada hau? Txartelarekin edo efektiboan. Utzi Karmele, nire kontu. Baina, zen mutil majo eta eskuza bala. Ale, aski da. Babesturik, maitasuna
guk euskaraz, zergaitik ez, Adeskide bat bazen, orotan bihatzea, poesiaren egoe sentimenduzko bertsoek antolatzen dutena, plazetako kantari, bakardadez josia, kintzalioa iruten bere barnean irauten oiatzen zikasia. Euskal Nonago zer da horretan gure peleko hartzaia. Ta-ta-ta, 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 Guk euskaraz eta zu zergaitik ez Euskal Herrian ikusi, mendizalea, Guk euskaraz baso eta zelaia, eta zu mendi, tontor gainera, zergaitik igo, behar dugu, Euskal Herrian ez nekeak, ez da bide txarra, gora gora, Euskal Herria, eta zu Euskalduna gara, zergaitik Euskal Herriko, Euskal Herrian Guk euskaraz eta zu zergaitik ez, Guk euskaraz eta zu zergaitik ez, Guk euskaraz eta zu zergaitik ez. Purra fandangua, utzi duzu fandangua. Euskaraz, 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 Baina ze artea dugun euskaldunok. Baina badakizu zein den gure arteriko berena. Jatea, zerbitzari, postrea. Egia galanta, eta ni gainera bestostean egarri naiz. Lasai, ni gelituko naiz zerbitzariaren zain, segi zuek txotxe egitera. Hartuko aldut pixka bat zuretzat. Bai, mesedez, zerbitzari postrea! Karmele dut izena. Hau da parranda. Zer nahi duzue? Postrea, mesedez. Ai. Intxaurrak, gazta eta irasagarra. Nik mami askatuko dut. Nik gazta tarta nahi dut. Baina ez alduzu entzun postra bakarra dagoela? Irasagarra eta gazta, baino trago bat behar du lehenago. Norbaitek nahi? Nik. Postreak. Honegin. Oraingoan, ezin dut kale egin. Mintxago baina azkarrago naiz gero. Pozoia bota eta mendik biegunetara. Kaput.
Koldok diru gehiago gastatzeko asmotan dabil. Baleen geldiarazi behar dugu. Bide honetan, erabilgarria zen eta gainera garestia den edozein gauza erosiko. Kontuz, badatoz. Orduan, biak konpintzatuta daude? Bai, ala ematen du. Urduritasuna? Konpintzatuak? Bakarri gelditu dira. Hauekote dira hiltzaileak? Batek daki. Egin dezagun txotx. Zer dela eta? Mintxo, gauza asko ditu ospatzeko ezta? Gauzak ainongi ateratzegatik. Herentzia, kotxea, neska laguna, familia, lagunak. Gehiago behar alda? Bai, horrekin zoriontasun osoa lortuko duzu, seguru. Orain. Baina, lehen aurrean? Topagitean, denak altxatu egingo gara. Momentu horretan, Zumaiaren beste aldera mugituko zara, eta bertso bat botatzen hasiko zara denen arreta zure ganatuz. Zure begira, dauden bitartean nik, Koldoren edarian, tanta batzuk botako ditut. Dena gora! Iki. Afari hona izan da gaur izan duguna, familia eta lagunak denok elkartuta, eta tripa beteta denok joango gara, eskerrik asko Koldo bere nazara. Afaldu ta sabela zetu, afaldu ta gustura geratu, afaldu ta sabela zetu, afaldu ta gustura geratu. Hau egarria. Tori txintxo. Amikaina. Aizue, baduzu hemendik alde egiteko ordua, ezta? Ja? Azken tragoa. Tori! Ospa! Hala, Koldo, venga! Noski, gero dolontziak falta zaizkula. Denak eramaten dituzue, denak! Lasai, Marijo, ez zaitez aktuaratu. Ni badaukatu behago den irten bederik. Arrazoika duzu. Kanpora! Alde hemendik! Beno, ikusita... Buf, kontu zaila dugu. Olai, urbildu zaituztena, badakin norten hiltzailea. Konta! Uste dut zoko pista guztiak lotzea lortu ala, eta asko pentsatu ostean, esan ezaket, Iñaki izan dela. Azaztu ni salatu, momentu hartan ni ez negoen hor. Koldo du ni gorroto eta ez naiz aberatsa, baina hiltzeko ez naiz inor. Susmagaria zara. Beraz, zuzen ez bazara, nor izan da? Nor da erruduna. Ez dakit baina, bere familia artean ikertu beharko zenutela uste du. Nor izango ote da. Zaila izango da pistak elkartzea eta nor den ebaztea. Nor da hiltzailea. Bertan Karmele Sagardotegian Bezeroa beratxa beti dira zurak ezin dituzu jasan. Egia borobila. Ez dizut arazorik entzen, baina inoiz ez nuke alakorik egingo. Zira zaude? Hauero mena. Benetan, ez dut Koldo zertaz ezagutzen, ez dakien diruduna zenik ere. No. Entzun ongi nire mezua, kontata zuritu zure burua. Okertuta zaudeten infidela izan naiz terrugabe bakarra. Ez esan alakorik. Bai, azken
batzuen eta besteen planak entzun baizen ditut. Eta isilik. Oala, benetan? Konta! Harrigarria! Orduan, nor izan den esango duzu? Ez nago ziur. Hau komedia. Nor izango ote da, zaila izango da, nor dena asmatzea eta erruduna topatzea, nor da hitzailea. Nor izango ote da, zaila izango da, nor dena asmatzea eta erruduna topatzea, nor da hitzailea. Duten lagun bat, damukin laguna, dirua izan da, arrazoi bakarra. Zer gertatu da, zua zara, Niri esan. zua zara, Zagardotegia. Era izan da. zua zara, ekologistak, nor kartzelara, nor eruduna, nor hitzailea, bera izan da. Ez dakit kasuan ondik hartu. Nik ez da. Poziak ez alduragenik izan? Ez dakit ba. Iñaki, ez zinen koldorekin elartara joan, eta... Zuia behar zinenta. Gure planak funtzionatuko zuen, ez da? Ezakit baiet uste dut. Zer datu asagroterian? Ez dakit nilakaren zerbitzarian nahi. Nor izango ote da, zaila izango da, pistak elkartzea eta nor nere gaztea, nor da hitzailea. Nor izango ote da, asmatu nahi bada, zein den erruduna, bihotzein jarretu behar da, nor da hitzailea. Hainbeste errudunekin erotuko gara! Denak susmopean zaudete. Ikusitakoa ikusita, deno zenuten hiltzeko intentzioa, ez da? Baizue, begira, laborategitik mezu bat bidali didate. Bai? Bai, autopsiak dienez, koldo goizeko ordu bitan eta itota hil zen! Itota? Beraz, pozoiak gu ez gara izan. Gaueko ordubietan, gu ez gara izan. Labanik ez beraz, gu ez gara izan. Orduan, nork hildu? Baina, ez alduzu ezer ikasi historiako erapilatxo honetatik. Batek daki. Nazkatuta nago. Abez ezagun. Badut mezu interesgarri bat duena besti bat hemen dagoen publiko zoragarri honia besteko. Zeren zain gaude? Maider, musika! Baloreak daude txamponen gainetik, gure aukera da, beraz abestu gurekin, gaitza alde batera utziz, oio egin du, orain batek daki. Zein da zure ondasuna, Lagunak ez badituzu ondoan, entzun ez da zu gure mezua. ta izan zaitez fidela, izan zaitez fidela. Dirua da, lagun honen engandik urruntzen gaituena. Baloreak daude txamponen gainetik, gure aukera
Polita nahi baduzu Ez poltsikoari begiratu Ez ezazu familia aldendu Ta beti hor egongo da, beti hor egongo da Zen ideak ongi zaindu behar dira beti hor daudeta Baloreak daude txamponen gainetik Gure aukera da, beraz abestu gurekin Gaitza gualde batera utziz, hori egin du Orain batek daki Orduan, diroa baino garrantzitsuagoak dira lagunak? Lagunak, dukaperatutako familia dira. Eta familia hori zaindu behar dugu, ezta? Noski, diroaren gainetik familiaekin eta lagunekin fidelak izan behar gara. Fidela izan, zure ondokoekin txarrak dira, azpiokoak. Dirurik ez, izateak ez zaitu, ziru bihurtuko. Baloreak daude txamponen gainetik Gure aukera da, beraz abestu gurekin Gaitza gualde batera utziz, hori egin du Orain batea Baloreak daude txamponen gainetik Gure aukera da, beraz abestu gurekin Gaitza gualde batera utziz, hori egin du Orain batek daki Orain batek daki Orain batek daki Batek daki, ederki, primeran atera zaigu laugarren musikala. Somos alumnas de Jati Castola, de Pamplona, todos y todas de la ESO. Y ha sido un placer compartir este musical con todos vosotros y vosotras. Lan handia egin dugu, 59 lagun elkartu gara. Denak DBH-koak eta oso gustura aritu gara lanean. Mila esker etortzeagatik. Hementxe dituzue parte hartu duten zerrenda. Aktoreak, aktores, Garbiñe Iratxe Baumont, Mari Jose Ireraiesa. Andoni, Asier Mauleón, Ollán, Alex Gómez, Irene, Mania Naval. Carmele, Idoia Bastarrika, Adine, Naroa Mairal, Abeline, Izarlas Piur. Naroa, Saioa Lara, Alai, Ollán Moreno, Olaya, Ollane Grande. Mincho, Xavier Deán, Chincho, Irache Pascual. Coldo, Ainhoa, Miren López. Coldo, Alex Castillo, Maitane, Mayalen Pascual, Iñaki, Jon Sarasola. Dantzariak, Irune Azkoiti, Amaia Iestaran, June Andueza, Sara Rakin eta Usua Iestaran. Akrobatak, Ollate Etxeberria, Julia López de la Hoz, Garazi Gil, Itziar Asin, Eva López de la Hoz, Leire Bidondo, Miren Elor eta Nerea Lusarreta. Musikariak, Julen Martínez, Ostri Murugarren, Maider Murugarren, Arizeder Arkonada eta Ana Ofizialdegi. Atrezzo, Maider Elia, Estibaliz Zozaia, Naia Irisarri, Nerea Esparza, Amaia Feligreras, Aitora Ziain eta Nerea Roldán. Multimedia, Iker Ullibarri, Maider Urbiola, Miquele López de la Hoz, Maider Martínez. Malabaristak, Iker Olza
Txaldegi, Ane Pascual, Ertitxo Espeleta eta Nerea Luzarreta. Partitura musikalak, Maialen Pascual, Nerea Martínez eta Jesus Martínez. Teknikariak, Jorge Urrizola eta Txema Uarte. Zuzendariak, Imanol Jalites, Edu Zerna eta Irantzu Zabalza. Patrocinadores, eskerrak bereziki, gracias sobre todo a Igoitz Garbitasuna, Parañaingo Auditorioa, Gradual Event, Rural Kutxa, Nafar Televista, Binario Estudio. Y muchísimas gracias también por su ayuda. Eskerrik asko, Saltín Iruña, Inasel Garbiketak, Euntze Taberna. Industrial Uriarte, Ferretería Irigaray, Centro Linden de Idiomas, Nafar Televista. Oian Asesores, Academia Barañain, Sima Anticaídas. Seal, Lacturale, Beaumontaristu Abokatuak. La Morea, Echarrico Campiña, M&M Logística. Diario de Noticias, Cayoa Taberna Barañain, Ferretería Irigaray. Muchísimas gracias, eskerrik asko a todos ellos por su colaboración. Urrengo saioa Iruñeko Baluarten izanen da ekainaren 3an. La próxima actuación la tendremos en Baluarte de Pamplona el 3 de junio. Gracias por compartir con nosotros este momento. Eskerrik asko guztiei etortzeagatik. Gabon eta agur. I'll pretend that I'm kissing the lips I'm missing and hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I'll write home every day and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true. Close your eyes and I'll kiss you tomorrow.